esan ondila hor ikusten da, brankakoak nola idiran, estatxe hori tiran mantentzeko arraunean. Badoaz, hasi da Jaun Andreok zailkatze estropada. Jokoan dugu Donostiako 115. bandera. Esango duzuen nola jokoan, bai noski, gaur txartela lortzen ez baduzu, akabo, gero ezin duzu parte hartu. Beraz, lehia handia, hasia da jadanik, eta hemen da Kaiku. Eta Kaikuk iaia itxuitxuan egin beharko du lana. Erreferentziak biltzen hasten direnean hauek bueltako lanak egiten izango dira. Eta hauek badakite nola egin behar duten lana. Arreta hundiz, ekin eta ekin. Eta ontzia Zambuluka ikusi dugune batez, eta oraindik Baia barruan daude, Jose Luis Erkizia. Bai, horrek esan nahi du, barruratzen, kanporatzen haidien neurrian, Zambuluka gehiago ikusiko ditugula, ez? Indarrian hasi dira, 48 paladan irtera egin dute, eta orain San Pedro prest. Abiatu dira San Pedro tarrak ere. Gabi Larrinagak prestatutako kuadrilla da, oso liga polita egin dute, edo egiten ari dira, oraindik ligako beste 2 jardunaldi falta dira, eta hortxe dira San Pedro tarrak Juan Carlos Fontanen agindutara. Eta hauek beti ohituta gauden bezala, 55 paladan irtera. Bixi, argi dago gero erritmo aldaketa nabarmen bat izango dutela, gaur ez dago horrela aritzerik hor kanpokalde horretan brankaz. Ez, geho bakotxak bere erritmora jetxi egiten da, ez, batzuk hori, ez, erritmo bajuxiagoakin eta arraunkera luzeagoakin, eta hauek motz-motz, ez, dudarik ez dago, ez, 55 palada ezin degin arraunkera luzea emanaz, ez. Eta hurrengoak abiatzerako garaian San Juandarrak izango dira, Makazaga prestatzaile, Endika Perez patroilanetan, hortxe dira prest, eta badoaz. Hor dira Arroxak, itxaropenez beteta, denboraldia handia ari dira egiten, berriz itzuli dira San Miguel ligara, zailkapenean 3. tokian dira, oso lan txalogarria egiten ari dira Arroxak, eta Donostiako banderaren historian ezan beharrik ez dago, San Juanek eta San Pedro nolako lekua duten, leku handia. Hemen dira San Juandarrak, eta urrengo ontzia, 4. ontzia irtera puntu horretan, Zumaia izango da. Kiniletatik kanpo dugun lehen arraun elkartea da Zumaia, beste helburu batzuk bai ordea Zumaiarrentzat. Alizan ezkero noski itxaropena hortxe dago, lortzeko zazpionenen artean txartel hori. Baina gaur Zumaia gero playoffean, San Miguel ligako playoffean izango dituen aurkariak, hementxe izango dira denak erlojupeko lehian, eta hori ere oso teste garrantzitsua da. Euskal Herriko Santurtzi, Kantabriako Kamargo, KE Ligan hemen izandako 2 onentsuenak, eta Galiziako ordezkariak ere hementxe izango dira, Meila eta Amegrobe, eta hoien aurka arituko dira iraileko 3. asteburuan, playoffean, Bermeon eta Portugaleten El Corte Inglés banderan, eta gaur, txarteli gabe geratu arren, hoien artean indartsuena denak zerbait irabaziko du, Jose Luis Erkiz. Bai, beraien zailkapen estropada hori da, playoff eta begira, ez dute aukerik izan elkarrekin ibiltzeko, dudarik gabe Galiziarrak, Amegrobe eta Meirak hemen ibili ez dielakoz, eta hoientzako kronoa hori da, ez. Eta hemen Kaiku kanpokaldean, beste ritmo batean lanean, Erne Hondarribiarekin, Orbañano zen gizonak pronto dira, hemen irabazi zuten Gipuzkoako txapelketa. Hor da Hondarribia lanean jadanik. Zerra eta guztiz ikusi dugu Orbañanos prestaketa lanetan. Dena ongi prestatu ekartzen dute guztiek etxetik, baina azken orduan beti bada zerbait, eta nola gainera, arostegi bat zirudien inguru horrek. Bai, beti hobetzeko izaten da zerbait, eta askotan ez da etxian bezala, materiala falta izaten da, eta orduan dagonakin moldatu berdat hori, taladro eta zerra erabiltzen dituzte, ez. Eta esan Hondarribia 50 paladar atera dela, Zumaia 57 eta Pasaido Iban ere 50, ez. Txampa eder bat hasieran, eta gero behin kanpokaldera irten, eta gero kontuz, lasaiago, luzeago, eta ahal izan ezkero,
urik hartu gabe Jose Luis Zerkizia. Poliki bere ritmo jatorrea jeisten, beren egoera horretara iritsi arte eta hor luze arraun egin eta alik eta zipristin gutxiago eta uri gutxiago sartzeko alegin horretan arraunean luze eginez, ez? Hemen dugu La Marinera, Joseba Fernandezek prestatutako kuadrilla. Patroilanetan Iker Jimeno, erakustaldi galanta eman zuten aurreko igandean Flavio Briga banderan. Eta Morales gainezka datoz, urtea ez dako soa izan, diru gora berak tarteko, arraun elkartean desiente sufritu dute, baina Espainiko txapelketarako suspertu ziren eta ordu eskerostik maila honean ari dira Castroko gorriak, eta kiniela guztietan hortxe dira barruan, Jose Luis Zerkizia. Eta gehien bat, azkeneko estropada igandean, etxean, bezalegoen aurrean, eta errekorreta guzien, ikuste dute, momentu honean, bezperako estropada horretan, horre erakustaldia egin dute, eta denboraldian zehar, pixka bat, txukunago iristeko honea, ez? Eta hemen dugu, Astillero! Jon Salzamendik prestatutako arraunlariak. Patroilanetan, Cristian Garma. Hauek gogoan izango dute Espainiako txapelketan zailkatze egunean gertaturikoa. Euneneko batzuen erruz finaletik kanpo geratu ziren. Eta ura ikasi eta etorriko ziren eta dena ematera hasieratik beste guztiak bezala, baina norberak bere larruan sufritzen duenean horrelako zaplasteko bat eta intarte txikiaren erruz betirako ikasten du ikasgai hori. Eta orain 2 urte 2008an izan ziren hemen, iaz zuten aukerik izan, eta gaur debutaria dienez, TKE ligan eta denboraldi txukun eginez, honekin eman nahiko lioteke errematea, ez? Eta 52 paladan atera dira, ez? Eta hemen dira oriotarrak. Oxean Aizperroren mutilak. Abiatu dira oriotarrak. Donostiako banderaren palmarezean, Orio dugu nagusi, 31 garaipen alajaina. Hor dira Carrilloren agindutara horiak. 59 paladan. Hortxe dugu Mirotza. Eta kaiku lanean hasi diren eskerostik, badira 7 minutu eta 30 segundo. Hor itxaso zabalean murgildurik izango dira sestaokoak. Poliki kanpoko bandera, kanpoko balizaren bila. Eta badoaz bai ontziak. Hemen kaikutarrak eta ikusi nola den gure katamarana. Ederki bustita gure kamararen optika hori. Horrek esan nahi du hor zipristinak badaudela kanpo aldi hortan, ez? Hemen da tiran. Abiatu da 9. arraun elkartearen trainerua, Ruli ontzia. Hor dira Moañako urdinak. Moañak 2 ordezkari ditu gaurko honetan. Tiran nagusia San Miguel ligan ari dena eta baita ere Meira. Galiziako ligatik playofferako zailkatutako beste ontzia. 50 paladan atera. Hemen dira tirangoak. Dani Perezek zera esan dit txantxetan. Ara, nigan azatoz elkarrizketa egitera. Ez da inor inguratu azken egun hauetan. Pronostikoetatik kanpo gaude. Eta kanpo dauden txantxetan, bai? Bai, umeretsu, horrek esan nahi du barruan girona daukatela, denboraldian zehar oso ondo kokatuta daude 7. lekuan, ziurtasun leku horietan, eta horrek ematen du txantxetako gogoa, ez? Txantxetako gogorik gabe pedreñakoak ditugu. Hemen dira. Hemen erantzunkizune galantarekin. Eta okerrespanago Marina de Cudello ontziarekin atera dira gaur. Marka da gero. Zenbat buelta ontziari. Eta erritmo lasaian, 57 paladan. Hortxe dira. Ezin dutela utxik egin, esan digu Angel Gomez entrenatzaileak, zurrumurru asko klub honen inguruan, entrenatzailearen etorkizunari buruz, esan beharrik ez dago, indartu egin dutela kuadrilla eta emaitzak ez direla izan, espero zituzten modukoak. 5. tokian dira San Miguel ligan, hemen da bien bitartean Ruli ontzia, Galiziaren ontzia.